gauzak nahi dut pixka bat lotu. Alde batetik, noski garrantzitsua dela euskeraz horrelako idazle klasiko bat edukitzea itzulita eta aldan ondoena betzak. Eta nik pasaren baitaren gero esatu bezala, eman ziaten liburua berrikusteko eta hainbeste denbora 15 urte pasata gero, ez nekin oso ondo ze aurkituko nun, ze irakurketarekin egingo nuen topo, eta egia esan, gustora irakurri nuen, eta hori niretzat izan importanteena. Gero, sortzen dira olako liburu marduletan hain luzeak izan da, bai estiloaren zailtasun batzuk, edo zuzenketak ere bai, gauzatxo batzuk bai, baina niretzat importantena izan zen gustora irakurri nula, eta gustora sentitu nintzara liburua bukatu nina. Egia da, gun gaugagola begi bat beti jartzen zaiguna erne zuzenketetara begira, eta komak eta puntuak eta ondo jartzeko, eta hor alegin bat egin dut. Hala ere, gehienetan gertatzen da bezala, arazoak segitzen dute arazo izaten gerora ere. Orduan, liburuak zailtasun batzuk badi baditu, ez da txarra zailtasun horiek ikustea baita ere itzulpenean, eta horiei irtenbide bat ematen zaie, baina ez da beti bakarra eta onena. Baina, nik uste hori bizi izan daitela. Gero, bestetik, klasikoen itzulpena garrantzia da hizkuntza guztietan, eta baina 15 egunen paizen gehigarri batean agertzen zen, la traducción de clásicos universales vive su gran momento. Halako iztate modukoak ditetzioten, oain ez diala, berriro deskubritzen edo berriro bultzatzen klasikoen bildumak eta argitalpena. Orduan, aipatzen zuten, alde batetik eskubideak eta bidezne eskubideak, eta gero bestetik versioak egiten ziala zorrotzagoak. Las versiones son más rigurosas que nunca, esaten zuen ginen kritikari batek. Orduan, hori nik uste Martutenen lanean hasi ginenetik eukiditugula izkide batzuk oso garbi, gero Karosek esaten zuen zela hortik aurrera segitu dianak beti, eta gerora garrantzirik eman etzaienak, beti horren ondienak, eta hori azpimarratzen badute, gaztelaniaz eta gaztelaniaz argitaratzen dira liburuetan, gurean zer esanik ez kointenak kontutan ditugula, eta gaina beti izan ditugula. Orduan, testuinguru horretan, esan dagoa, bai zuzenketa lana eta bai berriro itzulpengintzara bueltatzeko aukera oso positiboa izan da, eta niretzat aberatsgarria.